autonomodun organismo bat gara eta lehendakaritzan egoteak izugarrizko garrantzia eta indarra esango nuke ematen dozku, eta zentzu horretan beste autonomia erkidegoetara goazenean edo Europara edo beste toki, oso ondo baloratzen da horre egoteak, eta ziurrenik horre egoteak erabaki estrategikoa izan zen bere garaian, eta mantentzea izaten ari da, zeren eta eragina ditugu beste departamentuetan, eta hainbat tresna eta batzorde eratuta daude gero departamentu desberdinekin lan egin ahal izateko, eta behar den neurrian gure planteamentuak egiteko eta proposamenak egiteko departamentu desberdinei.